benetako sukaldari zegara. Lapikun artian, esperientzia ikaragarria daukogu. Eta errezeta guztien sekretuak ezaguten ditugu. Gure saltza mobilean, festaz festa ibiliko gea herritako kuadrilei txapelak entzeko. Itxura klasikoko furgoneta hau saltza mobila da, eta barruan dagoen kuadrilla nor bere saltxan taldeko kideak. Duela minutu batzuk ikusi dituzte elkarren aurpegiak lehen aldiz. Furgoneta zelako tangarru daba. Bai topa ben non tapa da horret. ETB non topa zui hori tangarru. Ohitu beharko dira baina hemendik aurrera Euskal Herriko txapelketa gastronomiko importantenetan talde moduan parte hartuko duteta. Helburu nagusi batekin gainera, herriko kuadrilei txapela kentzea. Ordun zer, mungizako sukalkira? Zer da hoi? Ez dakizu zer dan sukalki? Ez dakizu zer dan sukalki zebe. Ez da huizaki. Bakizu zesan dozten handerrek topaingo dauela reseti interneten. Zoratu intzaztela. Behiratuko eta interneten, lasa ikari. Ez zaitez kezkatu gizon, nik azalduko izu zer den mungiako sukalkia. Mungiako sukalkia. Hirurogiko hamarkadan, Jose Maria Arregi apaisak sekulako okela festa sortzea erabaki zuen, eta horrela antolatu zuen lehenengo sukalki eguna. 15 sukalki baino ez ziren aurkeztu egun hartan. Gaur egun ordea, 250 lapiko baino gehiago aurkezten dira. Berronda 50 lapikon artean irabazte baldin badeu, ego 1000 tortillan artean irabazte baldin badeu, izango gea, radios. Saiatu ingo gea, eta bestela, guri gustatzen baldin bazaigu, eta gure artean gustagatzen baldin bagea, nik gustatu horrekin konformatu beharko dela. Gixauan antzeko zehoze da. Bai. Hemen Bizkaian denai arraro deitze diozue? Dakigulako autosate. Ez dakizu zer da eta. Baspada topa internetina berre errezetia. Ander ikusio denpora guztia mobila ez da bilela, jota zu, eta nik ez daukot usadillo bardina, teknologia eta neu ez gara oso ondo konpontzen. Hemen pentsate dotala. Aiaten gauzela pentsateo. Kari, baja bentanie. Ia, venga. Ia pregunte, bateri. Ze eskuz ondo, Ara residentzi seguz. Nik ez dinopa. Atope la rotonda. Barriro gora. Aner ondartza! Da mungizen ondartza ida mungizen. Ez guzela ondo. Ni uste handio dala. Ara ondartzatik. Neuk ez dinopa. Mungizen ida ondartza. Lasai, behiratuko dut hemen GPS-ko programan abertze esaten digun. Bueltan. GPS programa. Ez karazungo ez da bernu bilbora, ez da. Ez ba menditala. Izan behar da, Eta aurrera go. Ordenagailuan. Beti dautan eta autopaten ordenagailuan. Dagoeneko gure saltxeroek denbora luzea daramate errepidean. Txapelketara garaiz iristeko gai izango dira? Tranquil, hombre, bestena bentanili bajatu eta pregunta. Igual hoixe honen. Elkarrekin ondo konpontzen direla ematen du. Jakin nahiko nuke bakoitzak bestei buruz zer pentsatzen duen. Bateri. Diz mutilak, celebriek eta bai, problema bakuek. Kostakok beste molde bateko gehala, olako gauzetan nabaritzala esan lehik. Nik ez daukat, itxas kultura beraia hirurek konpartitzen dutena. Igual dotxoi, kontalde, fiesta, honek txaigu dau egin, Igual marine linde irtetzen ez, hemendik. Ni pentsaten dute, neuka gintzu bidotela, pentsaten dute. Ez zait iruditzen Kari mandona danik. Ikustezako agintzeko hori daukola, Neska azten batean baldin bazan igual obia soltero gauden aldetik ez, baina... Ipar, celebri da. Ipar.
Ez dakit. Ai, celebri, total celebri. Ez dakit. Mutila errezanaz, nik ez dut inolako problemarik. Gurruz, asko gustazast. Gurruz, simpatiku da. Kari hasi zaite zanez bere alaba ez teki zer, da, bueno, ikusi beharko ez. Ezagutzeko moduko pertsonak emoten dabe. Da guzela nire baskupa. Ezin du ire baski. Badirudi gure saltxeroak mungiara iritsi direla. Egunon! Zelan du esparkiz ezelan? Igual, horko zelai hortan jartzen balin bage, ez da bala Bai, inoan? amen emini, amen, venga. Gerarte. Bai, guapa. Launak egiten, Bai. Hemen, sukalkiaren benetako artistak biltzen dira. Goizeko 5:00 lanean hasten diren kuadrilla ia profesionalak. 5 altza gara gaur. Aluzinatu indet, ze goiz etortzen dan jendea gauzak prestatzea. Dana da onda beteta, gentes beteta. Goizeko 5 aterritan edo aien gara. Ni apurtxu ez beranduago etorri naz, baina kuadrilla osua 6etan egon da hemen dana prestaten. Goizeko 5 hemen egon gara ja. Goizeko 6etako. 5 tandak induz, bat, 5:30. Txosnatatik ona segiduen, ekarri uste lagunek, nik ez naben gure, txosnatak gurena pitxu edgaratu baina. Batzuk txosna ukida behatxo, beste batzuk juergan etorrie. Goizeko 5 6:00 uste dut. Bai. Ez que mutilek etorri askuz leku hartzen. Zordutan, bazeketan. Goizeko 6etan. Boa, ontze, amaiketan. Toke letxi makala. Eta hortxe zelairatu da gure gaurko talde titularra. Ikusiko dugu Bizkaiko aurkari gogorrenen kontra nola moldatzen diren. Bizea. Pues eso se ondo. Hone patata zuritzu. Ni tipulak indazoko, naiz. Kari hasi zego aurrenekotik, dumba, antzematea. Sukalden beha dala bere sukaldeko erregina, beha dolo dituta agintzea, eta... Kafi bidu, Gauza kariñosu esaten bozuz, dana egin guz, Venga, hoy no, hau! Está más seca que la pierna. Kono! Gure saltxeroak lanean hasi besterik ez dira egin. Eta dagoeneko, ikus daiteke nor izango den nagusi. Hone patata zuritzu. Txaboia? Hortxe. Ni tipulak indazoko, naiz. Toma ya. Antzematea, sukalden beha dala bere sukaldeko erregina, beha dolo dituta agintzea, eta... Ni naiz kari, eta nahi bermiotarra. Jaizo nahi bermion, aldezarrien, aurrikotxeak kalien. Ezer badin oztazuin ni nahi bermiotar. Ni nahi itxosoko Andrie, biharrasko intxotamen portuen, zaregin ezan nahi, portuen ibiltzezan doten deskatil. Honiko faltatzea aztena da, zirenit ezati. Hola, Tere. Gaur zer erungu, menú del diarako. Hone, lirizo batzuk? Horri lirizo batzuk guztu Bai, imini, kilo bi, handik abratxo bi. Ederrak, neurolakuek. Niri hobien urteten doztena da gehien gustatzen jaztena da, arraine. Beitu antxo batzuk, bai, ama, que bueno. Ara, zelako bezeue, que bueno. Niri gustatzen jazta arraine ondo gobernati. Da, ikusten badoten, loi, darek, danek ametit, zeusitxe, odolaketa, azarratu itxene. Ezaten txatik, endu, da neuketxen dotez. Txikote etorzan nauna bermiora, da hain zauien, amen, behien, portuen, marmitxe. Bai, marmitxe, eure mutilek ez da bizakin zelen ebai atunik. Halako destrozorik eitxen, tripek, odolak, buru eman da baten. Zatitxu izauien atune, zatitxu. Tripetako mineen txostien, tripetako mineen. Zer David? Zer gari? Jente askon da? Bai. Ta honek bletzek plater baten imin bidie, Holan ezin jau jogon, Neu hemen eusandi.
Da neu tinoten nahi bide. Da neu nahi la que corta el bacalao. Venga, piper txoriza duk ekarri. Da gatza bebai. Sargentu benetan, sargentu da. David, ardau zuriz ekarri. Bera pentsaten da bela portuen biarritze, portu ditzen da zarati asko. Bai eda, ona, daitzen da berba, alto. Ogiz ez hartun bide. Ba, nahi, mandona ba nahi, mandonita nahi. Patatak ekarri, Hernán. Nik udot, harin, gauzek ondo, harin. A ver, Hernán, tráeme las patatas. Gauni la puta. Quiero un puerro. Y perejil. Zoten do maíz, la terra bota itzen. Siri, zelan gauz ba gaur ba? Arratsaldeon. Bai, totaldi celebriek, bai benetan. 2 tetonas aquí. Orain dauzelako horrek titizek modan. Orain minitzen diz horrek silikonadunek. Dagutako zamen, Wonderbra. Guk ez du bihar silikonarik. Egunaro tortegari ez, ona kelarrera kareneko tabernara, kafetxo hartxie, edo ardautxu bepintxuaz. Da berak ekarten doz, barrotik, zoze probateko beti. Obixe maizpasa dune. Da gero maizpasa kamen geratzen. Nik udot eurekaz danak azutie, Benidorrera. Queremos ir a Benidorra a componer traje, eneri eguno be Benidorren. Da gudot, ikusi eta ia zer dan hori Benidor. Vivir contigo, bailar contigo. Gusteitzen jaz, niri alegre, celebri nahi. Abestuitzen dut, kanta jantzan, edo ze momentu. Aquí hay, Yeah. Hor Lehengoz kafe. Lapikoa baino lehen kafetera berotzen hasi dira. Logurea daukazue ala. Ander, Trapuak. hau zela zerratu zu ba. Nirentzat kontatu naiz, hartu dut, eta hau nola ikua, ingenerua da. Orduan, ingeniero kasketeu ensaio error, jazta. Imizu kafe taure? Lehenengo gauza jarri jotude? Imizure? Bai, fidonitaz. Nere etxen, beti danik, litro bat ur, 2 korlaraka raso txikorillana, 2 bat, ointu da dakat, Beti olain izan duet etxen, eta nire ez sekulara zike bal. Honek urdina eta bide. Zetako dan hori? Ez da ondo, Kari, jefa, Esan. hori jo berotzen hasi zia, baina txikitu ez teula eserri noa indiketa. Ez, ondino ez. Okela imingu, lelau. Ara gile merda burrona, Bai. Tipula dana berko aldia. Lelau imingu, Tipula dana berko aldia. haulan imingu. Horta doituta, beha da zukaldeko nagusit ja eta pintxe kortako daude. Tipula dana berko aldia. Lelau imingu. Tipula dana berko da? Bai. Vale, ba. Kafe bidu, Bai, baina kafe hor. Ia, okelien ondau. Oi nau, hau. Gauza kariñosu esaten bozuz, dana egin gauz, Ez da huizten gauzak etxen. Berari gustatezako dana etxia. Bueno. Utzi da zu, hola xe, Hauek ez ditugu berko seguru, no? Pakulia hona botoko. Eko bostul Hau berralda. Ni kafetera olako ez dakit erabiltzen. Ez dut sekuleuki olakoik. Ordo ni isilik. Bandeja bat ez daku hortikala, gurru. Kazuelan batea bota. Sua jarri dugu oso bizi, eta jurin da. Aztu intzaigut, nire etxen balde gizu ez esateuen. Bota. Kafe hervido, kafe jodido. Kafe hervido, kafe perdido. Txarto da. Txartu da? Bai. Era ez dago erateko modundo. Bota. Berrize. Anderre botatxo atxikorize. Kafiri. Zelatxe, atxikorize bota. Eskatu nunen inoketzun esan kontrakoik, Oire esan berra dago. Benetan sibarita zara gurru. Ea sukalkiaren xehetasun guztiak ere kontrolatzen dituzun. Nik uste sukaldeako eta zalian nola naizen lanengo goz jarri naizela sukalden ez da, eta baina nahiko artez modlatzen ezela nahiko txukun. Eta zerbait ez paldimakit, ez da zaila, ez? Ezkenen gaur egun errezetak alde guztietan daude, behin errezeta hartu ezkeo eta pausok segitu ezkeo, ondo ateakoa, seguro. Apaga luz, Mariluz, apaga luz. Apaga luz, que jo, hay tanta luz. Ni beti nabil sukalde nabil experimentatzen pixka bat. Zait gustatzen betikoa jatia. Bro, goze batzuk. Lasai, zer da hemen? Atia bera bota, o zer da? Bea, gara jata. Venga, oztu ingo eta. Venga, bat horrela.
horrela. Danetik dagoen arren, esan behar bere estiloak pixkat sorprenditu inaula. Ni beti espero nun mutil honek beti gauza tradizionala jatea, baina ez, moderno xamarra dela esango nuke. Bai, xigarrita naiz. Beti nago gauzak ondo, otia gustatzen zait, produktu hona izatea. Bizi guztian ezagutzen gara hemen herri txiki hontan, Orion, eta gehiago ezagutzeko aukera izan dut gure road manager bezala ibili delako Gozategi taldean. Eta esan behar da, hori. Ez dakit, Richter eskalan terremotoak, topea ez dakit non dago, gero dago tsunamia eta gero dago gurru. Gurruna esartu, ez ogurrutu gurruna hartzea, zinek iria. Ez zion nereko haindik. Ez aldo bindi. Haindik ez zion nerek. Neria dana, neria da. Nere errazio dana, neria da. Eta bestenek ez baldin mauna eta eskentza baldin badizute, hartuko zu. Baina zuretik bentsatez hartzi da. Kroketa bat kendu ezkeo. La caja de Pandora irikitzeko, asarre dana etortziko. Googleek edo Wikipediak duda daukatenean gururi deitzen diote. Inoiz ez da izan herri batean, eta nik miraldiz izan naiz, baina beti berak esaten dit nondik joan. 10-tik 11-katan galdu egiten geha. Baina hori da bere daukan xarma. Zalia naiz gauzak ikasteko, gauza berritaz jakiteko, eta behin ikasteten hori memorizatzet eta betiko geratzen zait. Ez tekiz erratik. Gurupedia edo hori da. O gurru gelo. Gurru badik. Sukalkia prestatzeko behar duguna, zankarroia edo egala, tipula, azenarioak, porruak, tomateak, piper txorizeroa, okela xalda, patatak, hilarrak eta berakatzak. Ura, hemen txezan, motila bat irikita. Lehen pausua, olioa lapikoan berotzea izango da. Mutilak bitartean barazkiak txikitzen jarri dira. Hori bai koordinazioa. Lela uingu okeli marka, bale? Okelatxu. Gero botako txagu, hori joa purbet, katza. Ander da, zen da, informatiko. Nahi fizeten. Ez dakizik. Gaur ez dit importa, eta segun ze txapelketetan ez da importa, baina nik baldin badaki zerbait, nik ustetena ondo itetela. Gurrutz, akusizu, non dau gurrutz, topa! Bai iparrek, bai nik, bai handerrek nahiko deula baita erakutsi buke badakigula. Non dau ipar, topa! Nahi fizeten. Emaiezu konfiantza boto bat emakume, ea gutxienez iparrekiko iritzia aldatzen duzun. If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee. Orduen non zeuk esango zu, zen nahi dozu. Erregi alde batera edo danarra zuraute. Ni harri mostalian az, da nire biharra leku batetik bestera jutia da, deitzen amen lekuetan, artizak mosten. Ardizakin pertsonakin baino hobeto konpontzena, hobeto ulertze horaz. Rosa deja salvame a la fuerza, toma ya. Klik, klik. Soy más de cuore, esan da, lekturas ez. Klik, klik, klik. Ai, gerarte. Bai, gerarte! Da, olen zeroa jutila antxerik. Danarik asutxe. Bueno, agur, bai, gerarte, beti dauko kontua kontateko, beti dauko zozer esateko, eta jentia superposikoten da, beraz. Herriko famau! Herriko famau! Selfie! Lekitxon bai, makinatxuga saltzatan egon gara. Bai, arraunian, edo zein herri mugimendutan, dantzari taldian, joaldun taldian. Pertsona oso sozialanaz da jentia harreman hona eukitxi gustatezat. Beti saltzak! Beti! Ipar, oin dela, 16-17 urte ez dute duela. Fraixoro guinan ikastea, eta bestearek antzeon da, junta guinan klasen da, hasi ginen amistaden da, ointxarte. Antxe bixi ginean, ze barnetegi jazan, eta, lantzimen eskapadatxuren bate etxeko aprobetxaten genduan. Akordatzea iz, nola jute ginen, Hernania egarri baten? Trenez gun, arlauan katan buelta. Danetatio egin diau, danetatio, furgonetak lapurtu eta ertzaino egin bukau. Bartzelona egun da Puerto Deportibo nudetan bukauzun. Helengo afari egin gendune 6 esan,
hoi izan txotillo. A las finas hierbas. Akerra, oin akordoneo, bai. Sukaldari honaek, baino gero dek, nahiko bastante guarrindongo dek. Bazkari onaitek, baina gero garbitzerako alde. Etxen dago, atun latak zabaldu, hartun latak zabaldu, holan bota eta listo. Zuk ez dakit, baina nik danari botate hotzat berakatza. Hoi da, importantena, baita jogurrai baita. Bai, berakatza. Hoi de trukillo. Baraturilla ezinbestekua da neure sukaldia. Altxotillo, ajillo. Igual, eozi xerra bat sartze frigorifikon da, 2 egunetan da jau saia daukanen, jan alizateko, baratzuria bota eta jatek igual. Purple light in the canyons, that's where I... Amaiketako, sagratua. Nik 10etako usateo, eta 10etan gustatera. Amaiketan etxen bozu gero paskaltzeko gogorik ez da ota. Orduan, 10etakoa, sakratua. Almuerzo makrobiotiko. Puta pixkatekin jarri zuat, honen nahi izatek jamon iberiko, da gazta hona, eta ardo riojakoa, eta jarri zuat Kastillako ardo txarra, txoixo Pamplona antzeona erdi berotuik, da gero berberotxo puta bat, pan, molde... Hoi da, elegante. Eipar tipo oso berezia, pijo perroflautan mezklan antzekoa, Señorito bezala, baina odek señorito bezala simaur arten. Ja, etxuripe, ia txistu gurteten daukotetan. Baratxuria faltaek. Bai. Presentazioi be asko etxen dago, Gaben dios. Hartuta jan. Kosk? Tipo elegantea. Arrinda, bai. Ekituko arrinda, bai. Engarrinda, eman eurre! Kontra jo vigilatu berko eskio zeo. Topa gure... Jakitun batek behin esan zuen moduan, hobe etxaiak hurbil edukitzea. Bueno, gero arte ondo pasa, Eguna oso ondo doie. Apur bat luze, oso harina zigarilako, hemen mungizen harina azten die, da lekue hartzeko goiz etorri bida, baina ondo doie. Ondo due. Zelan, Ander? Peaten. Zelan? Peaten. Ez da esango. Hemen diet. Gusti? Ipar eta Gurru inspirazio bila atera dira edo beste era batean esan da kuadrilen sukalkiak dastatzera. Izate, Erte. Hombre. Aupai. Aupa, Goron. Zelan dugu izena ba? Ander. Ander da, gozaltzen fuerte. Ni Ipar, Gurru. Ni Gurru. Da, bueno, pixkat ikusten nola iteitu zuen gauza hauen. Berandu etorzari, Zuek. Bai. Konturatu gara berandu torri garila, hemen txabalerisa guztiz hemen plantasari eta gurian... Beko izeko bostatako, ja. Bostatan edo gara. Txa, bi! Bueno. Bi kasuela. Da bize presenteta zuez? Bai. Eta profesional, Bie. Beko zuakin... Bai. Txak, itxura txarrik. Ez. Usa jare ona. Da normalin zeinek urten dago beto, lapiko handizen juten dana edo lapiko txikerrien? Eta gero hau dago sari, eta hau inoz. Sari beti handiagaz. Ordu polita jartzea alperrik. Alperrik. Patata borobilutik ze importantzi dugu, importantzi handize dugu? Bai, puntuazioan bai. Bai, presentazioa bere beran puntuek dekoz. Horre botilak eta hortik kentzen mozu ez be, amatxo torten bada ikusi biherrin, neberan sartizu ez? Amatxo, ja... Ikusi duguna, hori perezilako. Ondo. Dana biztan. Ala berdik, Da guk irazte alde madau zuei tragua. Venga, etxo. Vale? Etxo. Jarki. Bueno, Ander. Hau da, nahi gustatzen zaitena iten ibili, Batetik beste ibili, jendea zautu. Gauza polita da. Ale, gero arte, ea etortzen garen urrengoan, jateko zerbait ematen diguzuen. Karri dut, jostaiutxo bat, kamaratxo bat da. Mikrofonoa, audio bat grabatzeko, zaren jarriko dio. Horai mobila. Telefonua, eta emango dugu, 1, 2, 3, kaixo! Hortxe garegu. Bale, bueno, aurreak apetoko dugu, da, buelta bat ematea jungo naiz. Venga, atara ondo. Bueno, Kari, gero arte. Momentu batean, jaikama hartu dut eta junaiz hor pixkat kuskuxeatzea. Zeratik handauzkatzue marmitxak hor? Nik pentsatzen hon igual zala sukalkiako ingrediente espezial bat edo Zumarragan badaukagu jai bat Santa Isabel egunekoa eta han ere juten geha mendi batea eta kuadrilla bakoitzak dauka bere maila, baina mailak finkoak dira.
Oin dela zenbat urte, etortzen zatela sukalki egunea zuek? Dela 30 urte. Bazkal orduko giroa bai da antzekoa, baina aurreko guztia ez. Kozinatzen jendea eta dagon giroa asko gustatu zait. Gustatu zait marmitxana, Eskerrik asko. Egongo gea, bale, aio. Enon ezagutzen, Bizkai alde hontako jai hauek, eta oso jai gomendagarriak iruditzen zaizkit. Ander naiz, Zumarrakoa, eta 30 urte dauzkat, ondoko honek bezalaxe. Eman dezake nire lana, nola da? Tanatorio baten lana egiten den pixkat tenebrosoa edo zetrikoa dela, baina informatika arloko arduraduna naiz, eta beilatoki desberdinetako sistemetaz arduratzen naiz. Lehenengo hile esaiazu mesedez. Vale, Nere lana, bakarrik ordenagailuak ondo funtzionatzean datza eta denak ondo funtzionatzen. Orduan, hemen inguruan dauzkaten aparato guztiak oso gutxi ikusten ditut. Nik ez dut jotzen ere burua frikitzat, egiten den guztia normala iruditzen zaitelako, baina bai, fama badaukagu. Game of Thrones edo Juego de Tronos telesaia ikusten dut jatorrizko bertsioan da euskerazko azpitituluekin. Beste frikikeria bat izan daiteke, azkenengo urtean Behobia zombian parte hartu nuela. Seguro denok dauzkagula gure maniak eta gure gauza estrombotikoak, ez dakit nola esatea. Nire ama yoga irakaslea da, eta astean behin beregana joaten naiz yoga egitera. Iepa, ja banator hemen. Ander, presa daukatela badakizu loiura joan behar naitela. Venga, aldatu zaiz. Zeitun aldatzen naiz eta banator, bale? Venga, ba. Ointxe nator. Bale, azkar, venga. Nire amak esan arren agian gustatuko litzaiokela ni pixkat espiritualagoa izatea eta bere munduan gehiago sartzea, nik uste dut nahikoa espirituala banaizela. Da, que batzutan pizka kuadrikulatua dela. Gauza bat nahi donen aurreara atara, desde luego atara arte ez du bukatzen. Burun dauka gauzak oso garbik batzutan. Ama, nola fresakin gabiltzan tortille bat ingoiztutea amateko, bale? Sukaldean? Bai, oso ondo mondatzen da, bai. Oain dela 12 urte ez dala nerekin bizi eta beak egiten du bere gauzak. Oso ondo pasa, alemanin, bai. Eta bueltan ikusiko gea. Oso. Bale? Bale. Ui. Zer zabiltzez dopatik hortik? Ude, ez aldiazu ba esan... Kiniku, zer zauze zintzen zu, neskaz begide zauz hortik. Hoxe, neska mehi behire. Da guamen, para bari. Bai, kari, bai. No, neski guamen, para bari, kara. Okela zati potolo hauek biguntzeko nahita ez, bi gauza behar izango ditugu. Denbora eta pazientzia. Moztu. Zanauria moztu, tipulia moztu, txalotia... Eskuturro kontu da. Honun galdua. Ni kafe bidot. Hortziok. Iturri gehiago bazaudek, Ander. Urrengoan, ez dira itxoindete arromeste denbora. Baspare, ez da aspertzeko esatenin. A ber, jefa. Oin gontan? Ja, oin gutan neukengo trafik. Hoixe. Aixe. Nik nire lanak hartu ditut, nire ardurak hartu ditut, izan dela, dana zurituko, Eta dana zurituta, dana txukun jarri arte, enez eseri. Ipar, paran beste mandan. Vale, hauntxe nua.
Molesta itxentzuta menola? Bai. Pintxe banaz, hori bai. Ikuste otenian ja nibelera estizena heltzen, neuk hartu bikora ze txefen ardurak, baina momentuz, fenomeno da biz. Gaur titular, gaurkoan arabera ikusikoa. Gero hau da nahin bide, garbitzu. Bai, ointxe garbituko dut, txoin patata bukatzetenen. Nik ez daukat inongo arazoik baten edo besten aginduak jarraitzeko, baina egia da kari oso berea dela. Ez tozti haitzen kasurik. Ez tozti haitzen. Bar, iritzu zaitela lastea. Bai. Ingo igula, amaiketako aprobatu. Ixeri, behiratu nola dijoan hori. Gero haune danak, haunek inguz garbitzu. Oso ondo. Bai, a mandar, se ha dicho, señora. Baina ikustea, gero aztean parrez eta histori kontatzen da, pilotzoneko emakume badala, ikustea baino kilometro eta. Ostia, zan hori zizelan zauztezu, nik danak egitxut, ez ordaz gehiago. Hola, nesu nahi? Lehen esan dotonik utazela, haula esatitxuki. Hone gorde eta hemen itxi. Olio horretan bertan, Ipar, Ander eta Gurruk zatitutako barazkiak botako ditugu. Gatzarekin berriz ere. Lehendabizikoa izateko, oindikan pixka gehiago, pixka gehiago. 10 punto. Badirudi, gurean, Karik txefaren papera hartu duela, eta gizonek pintxearena. Hala izango da beste kuadriletan? Zaldi dau, gozu hau. Tradizioz gizonezko kozinatu berromen du, Hau gunun bai tradizioekin hau zin dugu. Pixka fortatu da bire bai, Gehiago mutilek. Egun baten jai hartu berdore hori presta. Mutilek, bai, eguk handra gero torko dira igual jaten edo, bai, etorten badire, ez dakigu zeingo deren. Eran dutxua etortzen dira, emakume. Kritiketen datuzela. Momentu honetan gu, bai, dano laguntzen dugu, Honi handrak deskantzetan dauz, gero egurdian, enbaiz mitzen etorten dire eta baskalduten. Bueno, gehienetan mutila dira, hori egia da. Hori gu hemen tatzaran. Karik eta Anderrek lanean segitzen duten bitartean, Ipar eta Gurru sukalkiaren benetako profesionalak ezagutzera atera dira. Iñaki Madariaga eta bere eiza eta arrantza taldea. Bueno. Usaila eharrak abentzat honek? Bai, A ver, egon. Hombre, putzi merko zer da men importantiena, saltzie, patatie, okelie, dana... Dana ona. Dana. Etxurie besan gaitue oso importanti dela, ze bitu eskero eta etxuri eukin eskero, kanpora. Jode. Oso ona, behon deizula. Iñaki gidatutako taldeak sari asko lortu ditu gaurkoa bezalako txapelketetan, eta ez bakarrik mungian. Da zuek zeitu oso ez, bibe bai da bize presentau. Saldaua fino ikustak. Lehen aurretik esan gaitue batzuk, lapiko handizen indekoak, hobiek urtetan da bela normalien. Hori egize da edo tego zer ikusirik? Ez tego zer ikusirik. Zein da zuen hobiak oso bai, Edarto da. Ne hogei gustatu zait pa. Bai, Bai? Ni no egize gustatu da, honi hau, eta... Geixio gustatu zait hau. Niri hori Beste puntu bat. Pikito fino zara, Irabazita sekula? Bai. Irabazitakok, Normalien bosten barruen beti. Ostra. Bosten barruen? Jode. Zukalkiz ez aparte besterik egitio zuen, beste txapelketan aparte hartzen zuen. Zanteri pirriken, honek irabaz, dugu bai haude, zure jefia, makila bidaukaz, hori makilakoak, eta da, Rabue, Urdulizkoa, Bilbo Marmitako eta Rabue, Bermion gizadue, Muguizen gizadue, eta danak azitzen da, Kampeon Liga. Arrimau ingo naz, igual ezio zer pegetan batxat edo. Ez arrimatu geteki, urrengo azten, goatu, noa guazen. Nita Ipar hortik ibili ganean ikustat ondo pasaderula, gaina ikustea badekaula nola baite jendiakiko tratuako eta iriki gala, eta bageala pikatzen da pixkat ibili gala, informatzen ebai,
baina beti sanotik. Zuka nik usten baitzuzu kasu egin da, mongo da, importanti garile. Errexo, ez tek errexo egongo, baina zerbeza batzuk jokatuko zizkio. Zerbeza bat alde zuen. Bai. Zerbeza batzuk jokatzen izkizuegu, gaur gu bai ez zuen aurretik. Hori. Gu, ez dakizu, zein da sukaldari jaguria. Baina. Trato itxita? Etxita. Ondo dago aurkarien lapikoak dastatzea, baina ez dira inoiz aurkariak izango izena ematen ez dugun arte. Iepa, kaixo! Tabernera! Amenga, berniote, bonitera, no se lo conté. Bernio, tío? Gu berniotik. Tani? Zumarratik. Giputxe, mungira sukalki eguna irabazteko prest, gatoz. Bai, eta ez dakit zer den sukalki zer. Y lo que te rondaré morena. Ez dakit. Bermio imindo, tordu. Bai, Bermio. Nor bere saltzan, bai da? Nor bere saltzan. Hau, zuguntzako. Bale. Eta hau, tapen eta kasulan. Kasulan, bale. Bale, eskerrik asko. Hau imide. Haunetan, bata, kasuelan. Kasuelan, bestea tapan, eta bestea gordegu. Bada ere gurru eta ipar, guazen, abertzein duen. Tiranoa rotzen hiltzeko. Horrek parrandan ibiltzi ez. Nekatuta egongo zarete, bikote? Handik eta hemendik eman dituzue bueltak, baina lapikoari bat ere ez? Ya está, kuadrilla, indeu inskripzioa. Kosta zaizue. Beitu, hemen, zelan dauzen, hone. Beitu zelan dauzen. Kari, behiratu bera. Ikusten dut, da. Gu tortilla ino bitartan. Tortilla zui emaz encima. Hombre. Eskerra, bentzat zeo zein du, Bueno, eman diue, ota irua. Hogeita iru, Michael Jordan, hortxe. Bueno. Zelan ikusi zukalkizek, zelan nortik, zelan ibilti ez. Giro edarra. Eguna bikain gidoa. Oso ondo. Probatu ditugu pare bat, ostra. Zer? Ostra. Zer ostra? Nivela. Nivela ona? Nivela. Claro. Eiz da arrantzako elkartekuari egin jotzago apostotxu bat. Kampeoi izan dana ligakua bitan. Datorren azten urdulu izen ikusiko gehala. Ondo. Hortaz... Amaiketako hain barko dugu, ez? Osea, tortilla jain diuela. Amen. Ontxistorri etxi faltatxako. Ontxistorri noentxako. Ba, laster bueltatxu mongo, gazte giro edarra dago. Bai, gente oso jatorra. Keba, ez. Honek min biduz guk, biharrien. Kari. Hone dauzelako namen, azten dauz honek. Jarriko itxu. Ez nahi zotan konkursora. Irukillo egin ditu. Bai. Lehen zone, aragie, okelie. Txikito bat, Bai, oinetako lasai. Vale. Venga, orain. Aukarri batakoet. Gatzapuzet. Patatak, inin bidien. Nik behar notze behar, eskatu berrengoa. Berriz esan bate, paspare, ontortila badakau. Bai, entzuna. Aragitea, dana batien ezkekio, hotza jatia baino bia ez da, esango. Tire, esan ingute. Amaiketako ingo deu. Esaitze ginen, da saltzakin aztezan. Nizaten dakitxe, Ara, kusten dozu, zer der nauen, haulan. Pixkat erotu egin gaitula. Esan digula, bueno, orain ameketako ingo dugu eta eserik gela denok eta gero hasi jarraitu dela beak lanean. Ondo guez, Ondo guez. Ijal prest dakutana. Bidu idarrak. Ze horrek idarrak ez tozko bale zoten. Ez. Idarrak baten baterik enduko txagu, gero zungu gara osta beste bateine. Eta listo. Boleto hau txugure... Saldu. Guruzu, boleto txube guruzu. Ai, neuk eroskotzu. Lagunduteko bada lamuar mogotxu. Dana salduko az, Bi... Afaria, bi personantzako. Venga, eskerrik asko, Venga. Meneto jartzen, Hau giputxala. Hau zumarra. Tortilla, Erra egintzagu tortilla. Norbaitek zua itzaldu do. Zein otezan? Yes. Igual gurru gitzaldu digu zue, Eskerrak eman barko jo. Zema berba hostitzen zuen. Kari, oain disimulatzeko salda ez bota horrei. Oain ez disimulatu salda bota horrei.
Señora. Esto bien sardo, Barazkien salda guztiz likidoa izateko buelta batzuk eman pure egitekoarekin eta jarraian txinoarekin iragazi. Orain bai zaudetela zuen saltzan. Uste dut gure saltxeroei amaiketakoaz gozatzeko unea heldu zaiela. Hori behar, amaiketakoa. Hori da importantena. Amaiketakorako tortilla indogu, bakailua, Panceta, Urdizea, txistorra, Piper berdeak. irugia raputxu bet, Chorizot. oioskoa piperra gaz eta txistorra pruet, kospilek. Ensaladat. bacon, hostilla bebar, Chorizo aputxu bet, Txistorrat. bakaia aputxu bet, tortilla patata ruitxetxeko, zaizko. patata eta fritoak betikoak horriek. chorizoa, txistorra, Tortilla danatarekin dugu hemen. Edateko asko. Edari edekuk, eta importa askuneo entxe momentu. Hemen gare, Txapelarekin datorrena, ez da Kepa Freire izango? Kepa, Bizkaiko gastronomo garrantzitsuenetarikoa da eta oso aurpegi ezaguna gaurkoa bezalako lehiaketetan. Bai, bueno, Ez deziko kobra 5 euro. Hoize, ikusteko, ez digu kobra. 5 euro, 5 euro. 5 euro zer dia da bizkaitar batentzako. Bizkaiak eta bizkaitxarren zeu. Bai ba, Bizkaiko beratxak dira diruzalen, txerrire erosle eta txorizo saltzaile. Kua purbete gardo. Kepa etor da, ekardozku bikuit, ekardozku jamon de pato. Txukolan, zatikadea. Ia, probatuko dugu. Probakote, Zulo dituko zara. Zuka bonetara kondo gongo zara, ez da. Zure lagun bat ba, omendo, kanbeo ja dana. Bai. Ta, ara gehiago utziko aldiko ikuik ezer. Ja, berandu izango da, baina Onjon gora ala, ikusko zelango zukalkin jeteko. gure tortillatik probatzia bakazu nahi baldin bazu. Libre dugu zu, hemen dugu zu, karrilleri bebai. Ia, bizto bueno emateko zen. Gurru gindo. Ara, zer ditu zaizun. Zema kopla, tortilla esatire esateko. Está más seca que la piedra. Madre que le fundó. Zer dino honek, zer nortize. Más seca que la piedra. Zema kopla bizuie. Zan dozku, ia nokin jauen tortille, ziku ondala. Zatza zema kopla dako zi, tortille pute bat zateko. Ala, ez da izel badai, nor badai. Esto es un atraco a un gastrónomo. Bermeo, culo meneo. Dudandi bat daukot. Patata borobilek izetien nundi norakue, nundi dator, ze horre patatak platerin ipini ezkero, nibeli maiz espaduko zu, plateretik kanpora dutu ez. Fikaten di? Neuritoka, karri jozer. Kepak joan beharra dauka, baina zin egin digun moduan, benetako sukalki bat ezagutzera eramango gaitu. Iepa! Egunon? Egunon. Zu izango zea Javito ezagun hori? Javito, bai, Javito ninaz. Hombre. Zen batentzako dugu zu pentsaute? Batentzako, detogu 10 olakoak. 10 olako? Talde guztientzako da, bai. Gu ibilandize? Datorren urtean? Maiatzo eta 8an. Dano bagizu, ibilandira? Inpuletirez. Errespetu guztiz, ni inakina sukalki jakin gatzen naiz. Errespetu guztiz! Horra aldamen indeko zo kompetentizeko gorra. Errespetu guztiz! Sarri patak eti hori. Zonongoa zara? Eta, barkatu. Ez da kasu idarek. Baino, guk indeunare, ez da atzea geratzen, Bueno, Suerte hon, ba, kampione. Ondo pasau. Ea. Bueno, zue gano kondo ibili. Bueno, Ara non, Ipar eta Gurru gazte egunera bueltatu diren. Gazteak elkarren artean ondo konpontzen direlako izango da. Ze martxa deu? Hombre, pareja. Ze martxa? Ondo. Chef Ander. Olitu, bueno, grasa kentzen oaindik? Claro. Oaindik? Oño, goizeti, ordu bietan arte entrega alda. Fijatu, zerdeka guriakiko diferentia. Gorri jau da. Fikako piparra. Fikako aldau. Oño, ya, igual egatza por bet, ya. Gutxu bet. O, tranquil. Piperra jate, tranquil. Honen piketan da benazo ze, hostize igarri bitzen dipa. Fikatu indi? Neuritoka. Karri jozer. Bota jozer. Edo, bai. Konturatu naz mungizian ganera asko beto da utzik erutia, ze etxando betun bete etxe hotzue. Gosua. Diferentia, oso diferentia bestekiko. Etxekoa. Goatu ordu bitako entregatu berdezuela, Bai. Ordu bit, ora limite. Gu ondino gehiago posten gara.
Hemen apartatuzun aragi itxusi hau probatu ingo dugu. Nik nahi joet hola, mordida eukitzea nahi jode, hauen deseitia baina. Zaporez ondo dago. Hori, azkenen pixka berotu berra doz, erdiota dago. Itxi, berotukuz. Badirudi gure kuadrilak prest daukala sukalkia. Azken ukitu moduan, Iparrek saltxa estilo berri bat dantzatuko du. Ai, te quiero ver. Kaderak ine bai, venga. Epa. Ondo? Listo. Takutik arte nuko zaku dana. Hala, presenta, papela imini. Presenta, Kari, sukalkilla, Kari. Ni jarriko nuke pixkat. Atleti beti ez dago irabazten. Jarriko dugu, baina gero, han igual pixkat oso ondo, destapatu Andertxu, Kari? Neure Andertxu, neure. Han pixkat destapatu ingo dugu, ez kondensatzeko ura. Horreitxik. Hemen habla. Karo, kondensatzea bat da, likidotingoa saltza. Haure urten gotxo. Eta gure jatzea bat Da horreke, pijadilla asko dako, Datorri rutin me basato. Abila zara. Abila da. Horretan dako. Grasize dako. Nebe pikito fino. Horretan dako, grasize. Gaur preguntetxat bateri, da esan doz, lau astin dau preparaten gaurko zu kalke egiteko. Ni etorreko baldin manitzake honea beste behin lehiatzea, ni klaro dakat, pasako nukela bakarrik esaten bezala, bezperatik patatak borobiltzen da aragila borobiltzen. Eta zu pentsatzen zu guk ere bazkule, esan txagu ekarteko, zera, txorizaduna, ekardozko pikillo. Zan hori ze baibi, fraskozko, zer ibaz, zer egin. Ai! Epa, hablan esan dau gurruk eruteko. Gurruk esan da. Esan txoie, bai, truko del almendruko da hori. Bueno, lauro gazo. Venga, lauro. Heldu da sukalkia orkesteko momentu erabakigarria. Gera zaitezte zenbaki honekin. 23 garaileen zenbakia. Aitzeire basko badun, ez topetxaten, Bueno. Segundo bat. Epa, gurru! Listo. Bestela kondensatu ingo da. Gio ez tapatu, Bai, ez dait pa. Olako manoplatxu batzuk etxerako. Bai, gero eskatzulako. Benetan be. Venga, lau! Ondo bili! Erte! Bai bakizu zat, ondo pasaten dule. Total ondo. Ara, total ondo. Ara posarren nau. Esan digutenez, guztira 253 sukalkia aurkeztu dira. Hala ere, zifra horrek ez ditu gure saltxeroak ikildu. Ara nor datorren, Marko Bastegieta jauna, gaur epailen lanetan dabilena. Marko Bastegieta jauna. Placer bazu ez hautzia. Zer, Marko? Da zeu? Zema tartera proba dizuzua? Zema tartera gau? Duda handi bat eukor. Patata borobilek izetien nundi norakue, nundi dator, ze horre patatak platerin ipini ezkero, nibeli maiz espaduko zu plateretik kanpora dutu ez. Ike berroi urte baino gehiago dut epaile, eta hori moda bat. Moda bat. Eta aragi pusketa hundia izatea berdin? Patatie, hundia bertzila izen, aprobetxiketxo badan hobeto, gero ondo koordineta, ondo... Etxuzie, ikustezu. Hogel asko, patatak itxi edo patata asko. Markok gitxi gora bera esan gaitxu zelan epaitzen daben, sukalkilla, ez? Etxuria, nundi norako parametruk erabiltzen dabezen kasularak baztertzeko edo puntuaketak emoteko, apur bateko orientazio txumon gaitxu. Da alda elkarri, zera, majefesa, olla presio. Hombre, hori apeigu horrekin. Rau eitzeko. Zema tordu nokin ditu. Presio ipintxo sukaldi ez du. Etzetik egin, ekarri da, alboko etzetik egin. Bai, alda ekarri. Bai, beitu, nire abentalak. Gure? Da hone garri. Bueno. Garri. Jaseko mutila da. Beitu nire abentalak. Beitu zelan dauen. Hone kasten azten hundien. Bueno. Hasi zean berregi. Bueno, ondo izan, aio.
Gure taldeak ezin ditu jada Markoren aholkuak aprobetxatu, baina berarekin hitz egitea ondo etorri zaigu urduritasun puntu bat kentzeko. Venga, movimiento. Movimiento! Ai, claro, ibilizari, arda gutxu hemendik, txakolinen bestetik. Zuzertan ibilizia ba? Venga. Zuzertan ibilizia ba? Ame lanie. Ja. Venga, movimiento. Platera hau egarritu berto ja, hau garbila dakau. Hau imingu, ja, zukalkize. Venga, biztu hori. Hain du behintzat itezu emakumia. Bai, venga, agintzun bide, venga. Honera dakin bidez garbitzu. Atune botako txagu. Beito, aprobetxatzia badagoela. Kendu itxezazu azala, ala? Dudik eta gabe. Bai, nik egun hobez. Beitzema kopla dako zuzateko ba. Asko. Iritsi da bazkaltzeko ordua eta gure saltxeroek ez daukate ez da jateko indarrik ere. Egun erdia pasada, nik uste, eraman dugu kazuela, hartu dugu kazuela, eta ja ni pixkat nekean abaritzen nahi naiz. Balorazio positibu etxeote egunekiko, egun oso naixan da. Zukalki eguneko giru ikusi dugu eta politxo. Ipartxu, cariño! Guzu! Ipartxu da, guztua, zerbeza edaten. Eta, kari, aurrena ensala da nik ensala dan lehen da bizienet. Hemen imingu, zeukatara, zeuri gustatzen txatzune. Nik hartuko eta horrea. Honegin, kuadrilla! Bai, bueno, txukalkize primeran egonda. Oso. Gurru txintzau ensalada. Gero zandu postlea, gaztai eta membrillo kardozku, handerrek, total gozo. Ni siesta botateko moguno. Baskalostie oso ona. Baskalostie, bai, akorretako modukue. Mungizan ondo iken dalo. Janda gero lourea zeukan, da siesta botatzea junda. Kanpei bada. Zatitzute gauze. Ondo baskalduta gero, bapo baskalduta gero, kuluskatxu. Jasotzen hasi beharko geha ba. Bai, piko da. Aber gero premia emate duen. Esperantzea egune aldarik ondoen pastako. Baina premio natareten bada, posau. Besterik ez. Baten irabazi nuen, eta normalean postu hona atalatzen dut, baina beste gauza bada irabaztea oso zaila da. Gaur gatoz disfrutatzera, besterik ez. Bueno, lehenen urtea atozen hasike, bardin deu. Zaiba, hori gogorra dari, beti da un top 10 nahi, un top 10, que ez da difícil entrar. Irabazteko aukerea ez dut uste, hemen profesionaltasun asko dau. Ez gupai eitzen dugu, porque zukalki ondino ez du kontroletan. Bueno, esperantza inoiz ez da galtzen, así que zehar itxeron gogu. Premio bat jausten bada, celebraku. Bueno, gozua behintzat da zeuen. Baina, bueno, espertuak eta torri dire zamenguak probatera, eta ondo zeuela esan dute, baina, bueno. Geratuko gara 40 egin buru. 40 gara. Hau moitze zuela eskua, eta ikustezu nola, moitzean, hor. Zelan pasazu egune? Ondo. Itxaroten premisoa izan zien? Bai.
aidera, ia. Zelan, itxaroten zauziela. Ia, zema premiso ataku gaur. Lehenengoa. Bai, bagu bigarrena. Agur, txikos. Bueno, gaur nork iribazko dau. Bermiokoa, Ahí está, betikulez. Bueno, pasan urtien bigarrenan lotu zan. Jose. Eskerrik asko. Agur. Azkenean, sariak banatzeko momentua heldu da, eta gure saltxeroak azazkalik gabe geratzen hasi dira. Hasiko gara betiko moduen atzetik aurrera, hori da, irabazleari emango dutxogu azkenengo saria. Sari berezi bat hau, humore zuentzako, eta saltzea emoten dagoena zirkaki hori, eta eurek 136 etorri ditezela hona gora, euren saria pile, eta txalo bat eurentzako. Eta gero honen ostiak jarriko gara. Aiba, gure lagun gazteei talde saltxeroenaren saria eman diete. Ipar eta gurru, maixu paregabeak eduki dituztelako izango da. Oien apratu Da zela. Ona. Kie. Laurogei sari banatuko dituzte gaurkoan. Haietariko batek gurea izan behar du derrigorrez, baina zein? Sari banaketa zarraituko dugu, eta deituko txegu 23 zenbakiari. Norbere saltzan. Igor mesedez ona eszenatoki honetan. Gusto, 31. saria. Irongo dobe eure. Nao, pozez zoratzen. Lehenengo eguna sukaldatzea etorri gehala, 4 lagun ez ginela ezertaz ezagutzen, eta saria lortu dugu. Bueno. Emondako saria da, eta manijatak emongo gutxo. 31. postua egia esan da, gehiago espero genuen, baina ze arraio. 253 lapikoren artean toki hori lortzea ez dago batere gaizki. Bueno, ez da puesto ona. Bai, bueno, zingu. Geratu dena be 10 puestuen, azarratutezun da. Azizke, danako dau irebazi. Gaupe baik usan du irebazi. Ikus dezagun orain zeintzuk sartu diren sailkapenaren Champions League postuetan. Primera! Premiok eta ateatzen nahi izan jende hori, bastante handa zeon. Konparazio esan nahi dut, beste era batea zeon, beste festakiro bat entzion. Marrazoak 3. eta Eiza eta Arrantza 2. Antza denez, Midas erregea bezalako xeak gara. Ukitzen dugun guztia, urre bihurtzen dugu. Kozinatzen ez dakigu, baina probatzen bai, Tongoa izan dau, Tongo bat. Begira, kanpeoia. Eta aurtengo sukalki egunaren txapeldunak, Mungiako Barazpe taldea. Zoriona guztioi! Lehendabiziko aldiz juntatu izateko eguna ondo junda. Giro edarra, eguraldi oso ona, gustora jan dugu. Lasaitzen jutean egin nik uste hobeto moldatuko gehala, eta gero disfrutatzen ikasiko deula. Eguna mukaerako nez altxana, hola, konturatu naiz. Total pasadu ondo, biarrezko inju, Leherrin dana. Egunaren bukaerara iritsi gara, dagoeneko Urdulizeko Rabu txapelketarako prest zaudete? Datorren aste begira nik uste antzeko segiko dula gauzak. Ikusko da zelan egiten dagoien. Claro, txartoitzen badagoien neupe, aldarringo txatien neupe, aldarrin bidot. Urdulizagoaz? Izatxa, o buztana, o rabu prestatzea, eta ez daukat nola prestatzen dan, ez dut sekula jan, eta akojo nautan hau. Oso ondo pasadu. Datorren domekan ikusko gara ostaben. Ea arrazoia duzun, Kari. Ziur naiz, urrengoan postu hobeagoa lortuko duzuela. Zorte hon!